Epa lagunok, badakizue non gauden gaur? Bidasoan, Irun eta Irunen. Bidegurutzea da Bidasoako zonalde hau. Begira, Gipuzkoa, Nafarroa eta Lapurdi, bide guztiak elkartzen dira Bidasoan. Eta anatzean Txingudiko badia eta Kantauri itsasoa ditugu. Gaur, Irunen Bidasoako erraldoien partaide garrantzitsu bat aurkeztuko dizuet. Itsasotik etorrita muga guztien gainetik dantzan dabilen erraldoia, arrantzalea. Itsaso barnetik